Kaixo guztioi eta ongi etorri gaurko saiora. Garai erabakigarriak bizi ditugu eta mundua sakoneko aldaketetan murgilduta dago. Honek erronka handiak ekartzen dizkigu. Bizi kostuaren igoera, etxe bizitzaren ausia, lan baldintzen bilakaera edota nazioarteko gatazkak gero eta presenteago daude gure egunerokoan. Aldi berean, inoiz baino informazio gehiago dugu eta saia egiten zaigu gure inguruaren eta gertatzen ari den horren inguruko hausnarketa partekatua egitea. Hala ere, garai hauek ez dira erronken garaia soilik, aukera berriak ere ikusi ditzakegu. Testuinguru honetan, gero eta gehiago ikusten dugu eta entzuten dugu fasismoaren eta ideia erreakzionarioan gorakadaz. Zer kasaltzen du fenomenoa? Zein forma hartzen du Euskal Herrian eta batez ere zer tresna eta indargune ditugu honi aurre egiteko? Gaurko saioan, galdera horiei erantzuteko, gurekin izango ditugu Mai Urruzuno, Joseba Ugalde eta Junai Artza. Ongi etorri eta has gaitezen gaurko saioarekin. Gaurko munduaren garai bat amaitu eta beste baten hasiera bizi dugula diozue. Zergatik da gaur egungo garaia horren erabakigarria? Bueno, askotan esaten dugu, ez? Azken hamarkadetan ezagutu dugun kapitalismoaren eredua bera agortze zantzu argiak erakusten ari dela, ez? Hau da, kapitalismoaren fase neoliberalaren amaiera bizi dugula. Horren ondorio modura, krisian izkoitz bat bizi dugu, ez? Eta hemen krisi ezberdinak elkargurutzatu egiten dira. Izan krisi ekonomikoa, krisi soziala eta krisi geopolitikoa, ez? Eta honek sortzen du bizi dugun ez egonkortasuna bera. Agortze fase honetan gainera, kapitalismoak aurpegiare basatiago bat erakusten du, ez? Kapitalismoak bere interesei eusteko bertsioare bortitzago bat sortu du, eta orain hori da ikusten ari garena. Horren ondorioen artean gainera, besteak beste ikusi ditugu, ez? Nola potentzien arteko lehia ere areagotzen den. Eta bueno, azken hilabeteak izan dira nahiko adibide argia, bizi ditugun gatazka militar eta gerrena, ez? Eta esan beharrik ez dago, baina bueno, Estatu Batuak da momentu honetan indar imperialista horren adibide esanguratsuenetako bat. Orduan, finean esan dezakegu sistemak berak eusteko eta sostengatzeko are zailtasune handiagoak dituela eta horrela ez dituela bizi baldintzak bermatzen. Eta horrek berak egoera oso ez egonkorra bilakatzen duela. Eta horregatik diogu garaiari erreparatuz gero garaia nahiko erabakigarria dela, ez? Eta guk askotan erabiltzen dugu garaia hau definitzeko bidegurutze historikoaren ideia. Eta honek guztiak nola eragiten dio gure egunerokoari, Joseba? Bueno, nik uste dut hasteko oso bera ezaguna dela gazteok garela kontekstu guzti honetan kolektibo zaurgarrienetako bat, ez? Etxe bizitza eskuratzea geroz eta zeiagoa delako, emantzipazioa adina gora eta gora igotzen ari delako, etxe bizitza geroz eta garestiago batzuekin, espekulazioaren erruz, politika publiko anbiziotsuak egiteagatik, eta bestetik ere lan merkatuan prekarietatea guztiz normalizatuta dugu, ez? Gazteo goituta gaudelako praktikak ez kobratzen, kontraturik ez izaten, dagoeneko urria den SMI bat baino gutxiago kobratzen, eta bar luze bat, ez? Horiei zein beste hamaika problematikari gehitu behar diogu ere ulertzea neoliberalismoak behin eta berriro errepikatzen digula, ez? Arazo guzti hauek naturalak direla edo bestela norbanakoaren esfortzuan dagoela horietarako irtenbide posible bakarra, ez? Eta horrek nola eragiten digun? Maiek azaldutako egoera honetan, ez? Etorkizunerako ziurgabetasuna da batez ere handitzen ari dena edo gehien eragiten duena, ez? Ez da bakarrik baldintza hauek normalizatu ditugula, baizik eta litekena dela etorkizun hurbilean egoera ekari okerrerago egitea, ez? Eta askotan gertatzen zaigu horregatik sistema honen kontra egon arren, ados egonez arren, kostatzen zaigula irudikatzea epe laburrean guztia aldatzeko aukera bat, ez? Eta gazte bezala krisian ez izan garenean, beste gauza bat ezagutu ez dugunean, horrek eta etorkizuneko ziurgabetasun guzti honek eragin bat du nahi eta ez, desiretan, idearioetan, desafekzioan edo harremantzeko moduan, ez? Gainera, Euskal Herriaren kasuan, ez, horri gaitu behar diogu, ez dugula behar besteko buru jabetzarik, egoera horri modu oso batean aurre egiteko. Eta eskudantza batzuk egia baditugula, baina argi dago ez dugula gaitasunik hartu nahiko genituzken neurri horiek aurrera eraman alizateko. Eta are gehiago, Euskal Herrian zantzu argiak ditugunean, ez, bai zentzu komunak, soziologiak, hauteskunden emaitzak ez erakusten dutenean,
berez badagoela nahi bat, beste sistema bat izateko, beste erabaki batzuk hartzeko, baina aukera hori behin eta berriro ukatzen zaigu, ez? Eta uste dut hori modu oso argian ikusi genuela SMIaren gatazkarekin, ez? Guk irudikatu nahiko genuke beste realitate bat, beste baldintza batzuk izan nahi ditugu, baina horretarako tresnak behin eta berriro ukatzen zaizkigu. Eta horrek nahita ez ere bai, mugatu egiten ditu herri honek bere etorkizuna erabakitzeko daukan gaitasuna eta kondenatu egiten gaitu, ez? Berezotan modu argiagoan ikusten dugu herri hau galbidera eraman nahi dutela. Beraz, krisi egoera iraunkor batean bizi gara, ez dugu beste gauzarik ezagutu, eta honen kausak aspalditik dira ezagunak, baina buruan izan behar dugu ere bai, hau gainditzeko beharrezko baldintzak ez ditugula izango buru jabetza nahikorik ez dugun bitartean. Eta hori gertatzen ez den bitartean, gazteok gara kondenatuta, prekarietatera, ziurgabetasunera, eta esan bezala honek ere bai dauka egunerokotasunan izugarrizko inpaktua, azken finean, esan bezala eragina duelako, imaginarioetan, parte hartzeko moduan, harremantzeko moduan, eta beste, ez? Eta krisi garaietan aldaketarako aukerak irekitzen direla esaten da. Zergatik ari dira ordea ideia reakzionarioak indartzen juna? Bai, nik uste Josebak esan dunari tiraka, ulertu behar dela krisiek ezinegona, ziurgabetasuna eta frustrazioa sortzen dituztela, ez? Eta etxe bizitza eskuratu ezin duen gazte batek, etengabe lan prekarioetan dagoen gazte batek, edota etorkizunan gerozta ilunago ikusten duen gazte batek amorrua eta txipena sentitzazkela, eta seguraski gure kuadrilletan eta gure inguruan galdetuko bagenu bi elementu horiek oso presente daude, ez? Eta honik esan nahi duena da, sentimendu horiek oso errealak direla, eta orduan erantzunak eskatzen dituztela, ez? Arazoa da, gaur egungo arazoak ez direla, ez dituzte erantzun hain errezak. Hau da, dena ez da txuria edo beltza eta askoz konplexuagoa da egoera, ez? Etxe bizitzaren arazoari erreparatzen badiogu, ezin dugu dena ulertu pertsona bakar baten errua izango balitz bezala, eta espekulazioari, interes ekonomikoei edo politika egiteko modu jakin batzuei erreparatu beharko genioke auzi honen inguruan hitz egiteko. Zein da kontua, azalpena ulertzea eta honen aurran antolatzea gaur egungo egoera politikoan ez dela inerrexea. Hau delako alderdi politiko batzuk, komunikabide batzuk, prentsa jakin bat, bestelako erantzun batzuk ematen dituztenak edo bestelako errudun batzuk bilatzen dituztenak. Ez da horregatik uste garrantzitsua dela ulertzea, krisi garaietan indarra hartzen duten erantzunak erantzun sinpleak direla nolabait, ez? Hau da, ultraeskuinak ez du benetako errua bilatzen, eta bilatzen duena da errudun erraza bilatzen ditu. Hau da, feminismoan jartzen du fokoa, pertsona migratuengan jartzen du fokoa, edo eta oroar eskubide zibil eta politikoen defentsan dabilen edozein pertsona eta kolektiboengan jartzen du fokoa, ez? Eta orduan, haserrea eta frustrazioa bideratzen du sujetu hauen arka. Eta etxe bizitzarekin ulertu daiteke, gazte batek ez badauka aukera etxetik juteko, ezin badu alokairua ordaindu eta daukazu ultra eskuina eta mediatikoki sekulako bomba ematen okupazioa esanez dela zure arazoen erru nagusia, hor jarriko ez du fokoa. Eta ez diogu ez funtsu putrei, ez espekulatzaiei, ez etxe bizitza negozio bihurtzen duten politika konkretu batzuei erreparatuko. Hau da, ez ditu botere ekonomikoiek zalantzan jartzen, eta gainera haien interesak babesten dituzte. Eta nire ustez hor dago gakoa, krisian aurrean bi bide daude. Bat da, oraintxe bertan implementatzen ari direna, ez? Beldurra eta gorrotoa elikatzea, jendartea zatitzea, gerozta gizarte individualistago bat bilatzea, edota bestea da, arazoen benetako erroa identifikatu eta honi erantzun kolektiboak emateko antolatzea. Eta uste guk bigarrenaren aldeko autoirmo bat egin behar degula. Krisietan noski aukerak irekitzen direlako, baina aukera hauek ez dira berez gauzatzen. Eta oraintxe bertan ideiak eta proiektu politikoak dira leian daudenak, eta ultraeskuinak erabili du kontestu politiko hau, ziurgabetasuna nagusi dena, bere agenda autoritario zabaltzeko. Eta guk erabili behar dugu momentu politiko hau gazteon antolakuntza, elkartasuna eta eraldaketa soziala aldarrikatzeko ahalik eta espazio gehienetan, instituzioetan, herri mugimenduan, gazte antolakunde ezberdinetan, aisialdietan, hau da, ardura politikoz jokatu behar degulako, bai Euskal Herriarekiko eta bai gure belaunaldiarekiko ere ardura eta erantzunkizun politiko bat ere badaukagulako. Eta erreakzioaren edapenean jarriz begira da berriz,
fenomeno berri baten aurrean gaude Maili. Bueno, esan beharrik ez dago, ez? Erreakzioa bera eta fasismoa ere ez direla fenomeno berri bat, ez? Historian zehar, ez egonkortasuna nagusitu izan denean, horrelako jarrera eta ideiak gailentzen dira, ez? Horren baitan, bai, gaur egungo garaia ezaugarritu dezakegu oldarraldi erreakzionario batekin, ez? Eta honetan ere fasismoa bera, espresio ezberdinetan agertzen da, ez? Eta diogu oldarraldi erreakzionarioa bizitzen ari garela, ikusi besterik ez dago, azken hilabeteetan euskararen aurka eman den oldarraldia adibidez, ez? Baina esan bezala, historian zehar behin baino gehiagotan izan dute lekua horrelako jarrerek, eta are gehiago esan dezakegu inoiz ez direla desagertu, ez? Baizik eta garaian garai forma, dimentsio edo espresio ezberdinak agertu dituztela. Lehen aipatu moduan, gaur eguneko garaira ekarrita zeinetan sistemak, ez duen beretik ematen, eta sostenga ezina bilakatzen ari den, autoritarismoa ere, junek aipatu bezala, azalerazi egiten da, ez? Eta are gehiago, gurera ekarrita, eta mugimendu askatzaile eta langile mugimenduak antolatzen hasten direnean, autoritarismoak are gehiago kolpatzen ditu hauek. Orduan, ikusten ari gara ere, kontekstu guzti honetan, eskubide sozialen aurka ere ematen ari dela nola baiteko oldarraldi batez. Hau da, duela urte batzuk, kontsentsu sozialean zeuden izan ideia balio edota lortutako eskubide batzuk ere, orain badaudela jo puntuan, ez? Eta orain egon gaitezkela horien atzerapen bat emateko arrisku horretan. Beraz, bada garaia nahiko ez egonkorra eta nahiko kezkagarria horri erreparatuta, ez? Eta orduan apur labur biltzeko esan dezakegu, fasismoa bera ideologia moduan eta gero oro har jarrera erreakzionarioak ez direla fenomeno berria eta garaian garai forma ezberdina hartu dutela eta fasismoak berak gaur egun eta azken urteetako adibidea ikusita ikusi dezakegu zein forma hartzen duen, ez? Izan bitokilesek Euskal Herrira provokatzeko egin dituen etorri denean edota Espainian Vox bera, ez? Gobernuko hauteskundeak irabazteko aukera realak izateak, ez? Beraz, fenomeno berria ez da, baina momentuan momentu forma ezberdinak hartzen ditu. Eta guzti hau fenomeno globala da, baina esaten dugu Euskal Herrian forma berezia hartzen duela honek, ez? Zergatik diogu hau, Joseba? Nik uste dut, honi erantzuteko lehenik eta kontuan hartu behar dugula Euskal Herria herri zapaldu bat dela, ez? Eta horrek nahita ez berezitasun bat ematen diola egoera guzti honi, ez? Mailek aipatu du, fasismoa edo erreakzioaren moldatu egiten direla eta forma bat hartzen dutela, eta guk uste dugu hain zuzen ere gurean hori dela espainolismoaren eta frantziar jakobinismoaren forma, ez? Fasismo ideologia bat da, oinarritzen da ultranazionalismoan, autoritarismoan eta xenofobian nagusiki, ez? Baina lekutu egin behar da, egokitu egin behar da, azkenean sistema bat egokitu behar duelako eta jendarte bat konbentzitu behar duelako, ez? Eta horren bestez, guk uste dugu kasunetan edo gurean forma konkretu hori dela espainolismoarena eta frantziar jakobinismoarena, ez? Eta non ikusten dugun hori? Adibide batzu jartzearren, besteak beste, ikusi dugu, ez? Azken hilabeteetan, lehenik eta inbasioarekin, azken asteetan selektibitatearekin euskara jasandako erasoetan, orokorrean euskal ikurrei askotan ere bai egin zaizkien erasoetan, bestela ere bai euskal selekzioaren ofizialtasuna aukatzen den bakoitzean, edo beste modu zabalago baten ere bai espainiar zein frantziar asimilazioa bultzatzen den bakoitzean. Eta uste dut gainera realitate hau ukaezina dela, ez? Ikusi besterik ez dago. Ideia hauekin bat egiten duten pertsonek ze ikur edo ze bandera ateratzen dituzten, begiratzen dugunean, zer pentsatzen duten Euskal Herriaz, zelan tratatzen dituzten bai euskera zein gure hizkuntza eskubideak, eta uste dut hori moduz argian ikusi dela, ez? Ikusi besterik ez dago, Euskal Selekzioaren arira egindako ekimenen ostean sare sozialetan atera ziren iritziak, edo azken asteetan selektibitatearekin ere ikusi ditugunak, ez? Horregatik uste dut, nahiko modu argian geratu dela fasismoak gure nazioa ukatzea eta espainolismo edo jakobinismo hori inposatza duela helburu, ez? Eta horrek nahita ez fenomeno honi, gurean ematen diola berezitasun bat.
uste dut kontuan hartu beharreko elementu bat dela ere bai, Euskal Nortasunaren, hizkuntzaren edo eskubide politikoen aurkako jarrerak maiz daudela ere bai lotuta diskurtso erreakzionarioekin, ez? Eta uste dut gainera, etorkizun hobe batentzat borroka egiten dugun pertsona bakoitzak hori buruan izan behar dugula, ez? Erreakzioa sustatzen duen pertsona orok jopuntuan duela Euskal Herria eta jopuntuan dituela Euskara eta gure eskubide zibil eta politikoak. Osea, espainolismo eta frantziar jakobinismo hauek ez dira gauza abstraktuak, ez dira erreakzioaren forma konkretuak eta eskubide sozial eta politikoen aurka egitea sustatzen dute, ez? Bilatzen dute. Eta horregatik, hain zuzen, inposatu nahi digute identitate konkretu bat, ez dena batetik espainolista edo frantziar jakobinista, baina eska horrekin batera ere datorren erreakzionarismo guztia, ez? Osa, pak berdinaren parte direla. Eta uste dut horregatik, oldarraldi erreakzionario edo fasismo honi aurka egiteko nahita ez, gure herriaren, gure eskubideen defentsa eta aldarrikapenak egon behar dira erdigunean. Identitate independentista edo abertzale hauek azken finean, zuzenki talka egiten dutelako aipatu ditudan beste bi hauekin, ez? Euskaldunok, betidanek, edo, historian modu oso luzean, ezagutu dugu zer den zapaldua izatea, eta horrek eragin du nahita ez, ere bai, gure identitatea ezinbestean balio eskatzaile batzuekin lotuta egoteak, eta uste dut hori ere bai, aukera moduan hartu behar dugula, zuzen ere, balio eraikitzaietan bizi eta askapen prozesua uspotzeko aukerak ematen dizkigulako, ez? Erreakzio honi, ezinbestean, identitate hauek indartzaren bitartez, identitate independentista eta bertzale hauek indartzaren bitartez aurre egiteko aukera ematen digulako, ez? Eta, epatutako guztiaren gatik, uste dut, nazio hauzia ezinbestean fasismoari edo goldarraldi erreakzionariari aurre egiteko erdigunan egon behar dela, ezin dela eztabaidatik kanpo utzi, eta hori egingo bagenu gainera, fasismoaren ulerkera auker bat izango genukela edo tresna gabe geratuko ginatekela honen aurka egin ahal izateko. Guzti horretan sakontzeko urrengo galdera zuretzat, June, zer lotura dago beraz nazio askapena eta antifasismoaren artean? Nik uste dela hori, suklertu dugu fasismoa eta autoritarismoa ez direla ideia politiko batzuk, dela mundua ikusteko ere modu bat eta mundua ulertzeko modu bat, ez? Dela boterea gutxi batzuen eskupilatzea, herritarren parte hartzea ukatzea, eta horregatik historian zehar etengabeko talka dago ez, askatasuna eta burujabetza aldarrikatzen duten herrien eta proiektu erreakzionarioen artean, ez? Eta esan behar dago, Euskal Herriak gertutik ezagutu duela bere historia luzean zehar, gure hizkuntza, gure kultura eta gure herri izaera ukatuak izan dira mendeetan eta mendeetan zehar, eta herri bati bere hizkuntza ukatzen zaionean eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea kentzen zaionean, hau herri baten borondate demokratikoa ukatzea da, eta hori da gertatzen ari dena ere momentu politiko hontan. Horregatik ulertu behar dela, Euskal Herriaren askatasuna defendatzen egunean hitz egiten gabiltzala Euskal Herriaren aitortza politikoa irabazteaz, erabakitzeko eskubidea defendatzeaz, eta finean balio demokratiko batzuen baitan ere aurrera urrats hauek ematearena. Eta, argi eta garbi dagoelako Euskal Herrian, eta Euskal Herriak hori erakutsi du beti, askatasuna herri antolakuntzaren bidez etorri dela beti edo eskutik doazela. 60. hamarkadan ikastolak sortu ziren, euskera jazarria zegoenean, euskera debekatua zegoenean, herritar batzu beraien borondate propioz eta herriak berak Euskal Herriarekiko hezkuntza eredu propio bat implantatu edo sortu nahi izan zuten eta ikastolak sortu ziren. 80. hamarkadan bueltan AEK sortzen da, helduen alfabetetzea sustatzeko korrika, eta oraindik handa egunan korrika egiten den eta milaka herritar ateratzen geran. 1988an talde neonazi batek Aitor Zabaleta hil zuen Madrilen. Eta gaur da egunan, 2025an, Sevillara joan ginen errealeko finaleko kopa jokatzera, eta milaka ikurrin atera ziren, Aitorren txapela atera zen, eta horrek esaten duena da, herri honek badaukala memoria eta herri honek badaukala konpromezu antifasista bat. 2014an gure esku dago Durangotik Iruñara milaka eta milaka herritar batu zituen Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea defendatuz. 2018an Euskal presoen urrunketa politikaren amaieraren hasiera iritsi zen, eta dispertsioarekin amaitzen hasi ginen.
Eta hau ez zen hausa zeman. Hau eman zen herritar askok eta askok herri ekimenaren bidez behartu zutelako herri hau beste estenatoki politiko batean jartzera. 2023an Euskal Herrian greba feminista bat egin zen, zaintza sistema publiko eta komunitario aldarrikatuz eta denon bizitzak erdigunean jarriko dituen eredu aldarrikatuz. Edo gaur egun mundialaren movida guzti honekin ikusten ari gera Euskal selekzioaren aldeko aldarria geroz eta jende gehiagok aldarrikatzen duela eta benetan Euskal Herriak nazio gisa aitortua izan behar duela nazioartean lehiatu alizateko. Ordun, ostras, hemen dago elementu bat dela beti errepikatzen denet, beste milaka adibide jarri ditzazkegu dela herri batek bere eskubideak defenditzen dituenean, elkartasuna, antolakuntza eta herrigintza indartu egiten da. Eta hau da Euskal Herriaren proiektu politikoa. Eta oraintxe bertan fasismoak eta eskuinak implantatu nahi dutena kontrakoa da jendea zatitu, beldurra zabaldu, gorrotoa elkartu, eta guk honen aurrean egin behar dugu jendarte sozialista eta feminista baten aldeko aldarri esplizitua eta berretsi behar dugu gure konpromezu antifasista gure herriarekin, ez? Eta horregatik uste dut, eta Josebak esaten zunetik, eski hau ezin da ulertu, nazio hauziaz ez badegu hitz egiten, eta gainera okerra izango litzak egiten dugun analisia, zeren Euskal Herria bereizten du. Beste lurraldetatik badaude elementu asko, eta horregatik uste esan behar dela Euskal Herrian antifasismoak ezinbestean herri ikuspegia daukala, eduki duela eta izaten jarraitu behar duela benetan fasismoari aurregin eta bestelako jendarte eredu bat sortu alizateko. Itxaropenaz eta alternatibaz aritu zara eta horretan sakondu nahi dut orain, egoera zaila bada ere, badiogu aukerak daudela, zergaitik diogu hau Maile? Bueno, Junek azaldu du, baina badakigu Euskal Herrian badugula, borroka eta antolakuntza tradizio luze bat, eta honek hamarkadetan egindako lan guzti horrek utzi duela, ondare politiko eta sozial bat, horrela urtez urte herri mugimenduek bai eman digutez, bestelako balore batzuk eraldatzaileak direnak eta bestelako jarduteko modu batzuek. Horregatik esaten dugu aukerak badaudela, eta askotan erabiltzen dugu Euskal Herrian baditugula nolabaiteko antigorputzak. Antigorputzen ideia erabiltzen dugu esateko, honekin ez dugu esan nahi zerbait berezkoa dugunik, baizik eta urtez urte eraikitzen joan garen ehun komunitario hori eta urtez urte sortu ditugun baldintza horiek zeinak izan diren antolakuntzaren ondorio bat, horrek bai ematen digula nolabaiteko oinarri sendo batez. Horrela, ez dugu esaten gurean ematen ari diren ideia reakzionario eta fasistek inolako sarbiderik ez dutenik, ez da gutxiago ere, badakigu joera global baten inguruan hizketan ari garela, baina bai esaten dugu urte luzeetan eraiki dugun oinarri sendo honek, zeina esan bezala herri ikuspegi batetik eta balore eraldatzaileetan eraikita egon den, horrelako ideiei sarbida oztopatzeko edo horrelako ideiei aurre egiteko berme handiagoak ematen dizkigutela, horiek gelditzeko. Orduan antigorputzen ideia hortik ulertzen dugu. Orduan, uste dugu eta Junek azaldu denetik modu honetara eraiki dugula Euskal Herrian urtez urte fasismoaren aurka kokatzen den nolabaiteko gehiengo sozial zabal batez, eta hortik aipatzen dugu Euskal Herrian badagoela tradizio antifasista luze bat, zeinak herri ikuspegi bat hartu duen, eta baditugula bermeak eta baldintzak jendartea beste balore batzuen baitan eraikitzeko. Eta, amaitzen hasteko, fasismoari aurre egiteko modurik eraginkorna zein da, eta zer dugu gazteok egiteko horretan? Argi dago ez dela erronka makala, baina uste dut justu Mailek aipatu dituen balintza horitatik abiatu bar garela eta ofentsibara igaro. Uste dut garai hauetan, ezin ezkela ez dela aukera bat, erreakzionatzera mugatzea, eta nahiko aldiz erakutsi dela honezkero, oldarraldi erreakzionarioari, fasismoari, ezin degula bakarrik que vienen los malos horrekin erantzun, ez dela nahikoa, eta gutxi ezer balio duela gainera fasismoaren aurka egoteak ez baldin bagara gai benetan horren aurrean benetako alternatiba erreal bat gorpuzteko. Eta uste dut hemen,
edo guk bintzat argi dugu, ez? Zapalkuntzekin amaitzeko alternatiba politiko, sozial eta nazional bat eraiki behar dugula, ez? Eta hain zuzen ere, esan bezala hori dela oldarraldi edo fasismoari ateak isteko daukagun modu honena. Askoz gehiago dugula irabazteko erreakzio posizio baten egon beharrean, herri hau askatzera ematen baldin badugu eta beste balio batzuen baitan ardazten den sistema bat eraikitzeko aurrera pausoak ematen baldin baditugu, ez? Hain zuzen ere, ulertzea fasismoari ezetza hori emateko bide honena dela Euskal Herria terabide bezala irudikatzea, ez? Edo horrela ulertzea. Eta bai, garai ilun hauetan, ezinbestean, fasismoaren aurrean jarrera argi bat hartzea dagokigu, eta hori egin behar da, baina eske uste dugu justamente hori egiten dela, edo aldi beran egin behar dugula Euskal Herria eraikitzen jardutea, ez? Eta uste dugu gainera, aipatu dugu hainbestetan, ez? Baditugula hemen horretarako baldintzak, ez? Fasismoaren aurkako gehiengo zabalek ditugu, beste balio batzuen baitan eraiki nahi dugu herri hau, eta gainera, garaia hain erabakigarria izan da, erronka horri erantzukizunez erantzun behar diogu, ezta? Eta uste dut atera irla hainbat eta hainbat adibidez, erakusten dutenak, egon daitekela igual sarbidea edo reakzio ere bai gurean ematen dela. Baina ez zuzen ere herri honek baduela izugarrizko potentzial askatzaile eta antifasista eta identitate horiek indartzen jarraitu behar dugola in zuzen ere fasismoari ateak itxi eta prozesu askatzailea auspotzen jarraitzeko. Eta horren guztiarengatik uste dut gero gazteoi dagokigunez, badagokigula herri honen biziraupenaren alde eta askapenaren alde ere bai konprometitzea eta antolakuntza, mobilizazioa indartzen jarraitzea egunerokotasun batetik, ez? Kaleak hartu behar ditugu, gure aldarrikapenak erdigunera ekarri behar ditugu eta esan bezala egunerokotasunetik herri hau astindu eta eraiki, ez? Ulertuta hain zuzen ere, oldarraldi egoera honi ezin zailo akarrik erreakziotik erantzun, baizik eta un modu eraikitzaile batean planteatu aldugula aldugun enean, ez? Eta Euskal Herria irabaztera joan behar dugula azken finean, ez? Modu azkarra baten esan da, baina, fasismoari aurre egiteko unea da, argi dugu hori, ez? Eta hori bizi behar dugu erantzukizunetik, baina hori uste dugu pasatzen dela, herri prozesu askatzaile bat eraikitzetik gaurdanik, eta, argi dago gazteok ere bai, ezinbesteko paper bat jokatu behar dugula bertan. Gaurko solasaldian beraz ideia nagusi bat atera da, fasismoari aurre egiteko ez dela nahikoa erantzutea, ez? Herri proiektu askatzaile bat aurrera eraman behar dugula. Uste dugu Euskal Herriak badituela, beraz, ez? Honetarako tresnak, bere hizkuntza bera, kultura, borroka tradizioa eta komunitate sendo bat, eta horregatik hemen, ez? Antifasismoa gure herriaren askatasunarekin lotura sendoa duela, eta egia da orain ideiak ekintzetara eramatea falta zaigula, ez? Horregatik irailaren 13an Donostian egingo den mobilizazio nazionalerako deia zabaldu nahi genuen, eta uste dugu bidegurutze historiko baten aurrean kokatzen garelarik gazteok erantzun egin behar diogula horri, eta mobilizazioera batu behar garela, ez? Beraz, fasismoari aurre egiteko eta Euskal Herria irabazteko denok du zer esana, eta irailaren 13an Donostian ikusiko dugu elkar Euskal Herria irabaztera fasismoari ez.